Eta lo eta? Loiteko, ibintesan kamine zubile esaten egon, Igur Trabez, zuten da ondoa. Da, Igurtik, aurruko guzti egitezan, Inarrea garrete. Be Inarrea egizin bedo, txikiek, honek Inarrea txikitua, Inarrea nozik ez, txikiek, atxurra zebagi, difinten duzua, sustarra behantza dula, be ez dututa. Aitutun duzu, azte da azkinaten ez dututa, ez dututa, ez dututa, ez dututa, bai da Inarrea de punta dana. Na, urtasko bantan dugu. Bai. Iguala, ama osturta, kanbi guarik. Egin bezu ez du fini, hain jarrea. Baiz, hain jarra pilotxu ez lagatzen da basota. Da, bai, bai. Hain jarra pilotxu, hain bezu ez dutu, ez dutu. Da, zemete ez du hau, ba, hago horra, pandata, ba, itxutuko, ba, zer hau. Da, xinganean. Da, zenbetentzako loitzeko leku egoten zan? Ba, bi, hiru,